Don Jose Miguel Barandiaran urtetan egon zen Gasteizen, alde batetik ikasle gisa eta baita irakasle moduan. Berak publikoki ez zuen inoiz euskara erabili. Zer uste duzu, garaiko usadioa zela ala goiko aginduaren ondorioa? Nik uste biak, alde batetik usadioa, artean euskara zientzia arlotan da sartu gabe zegoen, eta bestetik baita ere normalizazioa ez, gaur hainbeste aldiz entzuten dugun normalizazioa, ez zegoen ez eskolarik, ez unibertsitaterik, eta orduan nik uste ez zuela egiten euskararen ganako zerbait txarra edo gaizki ulerturik mazeukelako, baizik, naturala zalako. Gero beranduago ikusten da, debekuaren kontu hori, hala ere, nik uste bazuela beak barruan, bere eskola garaian, hemen ataunen bizi izan zenean, euskaraz hitz egitea debekatuta zegoela, eta burnizko eraztuna nola jartzen zioten, da badirudi hori ere izan zezakela. Ni batez ere zabalkundeagatik eta ohitura zalako, besterik gabe. Adierazgarria da oso gainera, bere egunerokoetan, lehenik gaztelera baino besterik ez erabiltzea. Eta gero, hain zuzen 1956tik aurrera, gutxi gora bera, euskaraz idazteari lotu zitzaion gogotsu. Zer dela eta? Ez dakit, pentsatu liteke, 1916, hain zuzen, iparraldea joan beharra izan zuen, ez euskaragatik, zuzenik, eta nik uste, hango jendearekin, gero hemendik joandakoekin, da izan zuen harremana zela eta, pixka bat hori piztu zitzaiola, hori libreago, erabatea libreago ikusten otezuen, bere burua, eta pixkanak hasi izan. Bere egunerokoan, euskeraz ere idazten. Baina hola, erabat, uste dut, 1957an hasi zala, eta ikusten da, hasieran, hizkuntza normalizatua, neutroan, zuka, idazten zuen, baina berehala eta tartekatu baita ere ikarekin. Baina handik, 1953tik aurrea, ia bere buruarekin hizketan aituko alizezela idazten do, ika eta gaina atango euskeran, da hola jarraitu zuen, nik uste hile arte. Bere gora berak izan zituen, batzutan sartzen zuen erderazko testuma, baina gehien bat, dana euskeraz. Jose Miguel izan altzen lan zientifikoetan euskera erabili zuen lehen euskalduna? Hori aztertu egin beharko litzateke. Dana dela 1934an argitaratu zuen euskal lehen gizona. Nik uste, saiakera ederra izan zala, garai hartan da beharra da zientzia mailan aurrenekotako liburua izango zen. Gero izan ditu argitarpen batzuk, gerora, euskera batuan, Xabier Quintanarekin batera egindakoa, eta han hitzaurrean berak, Jose Miguel Barandiaranek, aipatzen du, 1985an uste dut, nola euskal idazle ezagun batek, esan zion, euskararen alde oso lan gutxi eginda zeola, bere arloan, eta horregatik bere burua erren sentitzen zuela. Eta orduan gogoratu arazimentzion, 1994an, hemen eskuan dokean liburu hau, nola argitaratu zuen, da hortik atera kontuak euskal idazlea naiz izan, ze liburu edo ze irakurketa mota egiten zituen. Agian erderaz ingo zituen gehiago, eta jakin gabe zeon, 50 urte lehenago,
Barandiaranek bere alegina, eta alegina baino gehiago eginda zeukela. On Jose Miguelen euskara aztertu duzularik, haize moldatzen altzen ama hizkuntzaz bere lan zientifikoetan? Nik uste baietz, gaina aurreko eratzunean esan dugunaren arabera, gai horietan inongo referentziarik etzegoen euskal literaturan edo Euskal Herriko zientzialarien artean. Orduan, ikusten da, testu horretan, lehen aipatu dugu 1924ko testu horretan, ikusten da, euskara etxeko ez ezik euskal idazleak eta ezagutzen zituela. Euskara oso, eta ez bakarrik ingurukoa, baita ere Euskal Herri osoko euskalkiak ezagutzen zituela. Ez dago esan beharrik gero eusko folkloren egin zuen bilduman, daukagun atxorra euskalki, hango bai Bizkaira, Gipuzkera, Nafarrera, Zuberera, Lapurtera, alderdi guztietako euskalkien bilduma ezin paregabea egitea lortu baizuen. Zure ustez, zer espero zuen on Jose Miguelek euskararen garapenarekin? Askotan entzun izan genion, berari, orain azkeneko urtetan ez, baina lehentxago pixka bat etxita zegoen. Ikusten zuen, bai komunikabideetan da, bai kalean da, euskara gutxitzen ari zala, eta berak beti esan ohi zuen, bide bakarra zala irakaskuntza. Irakaskuntza eta unibertsitatea euskalduna izatea. Hortik etorriko zitzaiola euskarari, behar zuen, txeparek esaten du bezala ez, behar zuen tornuia. Eman zuzena euki alzuen euskararen inguruko manifestazioekin? Gogoan dut, 1977an egin zan, Lazkao eta Beasain artean lehendabiziko kilometroak, Gipuzkoako ikastolen aldekoa. Eta bi sarrera izan ziren, Lazkao aldetik eta bestea Beasain aldetik. Eta bi lekutatik izan zen sarrera eta Lazkao aldetiko sarrerako zinta esango duke, Jose Miguel Barandiaranek moztu zon eta berak egin zion, garai hartan Euskadiko Kutxa Kaja Laboralen diru laguntza izan zolako. Dakizuen ezela, garai hartan kilometroa erosi egin zan. Kilometroa, ez dakizen bat, 1000 peseta, Kaja Laboralek eman zitu, Jose Miguel Barandiaranek egiteko. Horrezaz gain, baita Bizkaiko ibilaldian, Araba euskeratzen, eta baita korrikan ere ibilita dago. Urte baten, gainera, lekukoak eramaten du mezua, berak idatzitakoa izan zen. Beraz, gauza egitarako beti preste onda, eta buru eta aurretik ibili da, eta bultzatzaile aparta izan da.